Joan zen larun batean, Frantzisko Aita Santuaren hileta ospatu zen San Pedro plazan. Xuiltasunak, itxaropenak eta eskerrona aintzakotzat izan zituen elizkizunean. Meza mundu osoko gotzainen parte hartzearekin ospatu zen. Horien artean gure gotzain Fernando Pradok unkituta zera adierazi zuen. Aita Santua handi bat agurtu dugu. Berezi izan zen oso kale gorriko pertsonek, migratzaileek eta beste errealitate zaurgarrietako pertsonen arrosa zurien eskaintza. Hau da, Frantziskok hurbiltasun zintzua erakusi zien haiena alegia. Eukaristearen ondoren, Aita Santua lurperatu izan zen. Hiletatik bi egunetara, astelenean, Artzaionaren katedralean jendetza elkartu zen Aita Santuaren betiko atxeren alde otoitz egiteko asmoz. Bildutakoek Frantziskori bere apaltasun eta laitasun evangelikoaren ondarea eskertu nahi izan zioten. Sermaian, Fernando Prado Monsignorea Frantziskok zubiak eraikitzen eta hormak eraisten jakintzuela azpimarratu zuen. Benetako artzain hurbila izanik, fedudun zein fedudun ez zirenentzat. Mariaren bihotza abesbatzaren musika lagun izan zuen ospakizunean, Frantzisko Aita Santuak utzi digun testigantza jarraitzeko gonbidapena luzatu zen.